Gure eskerona adierazi nahi diegu, hainbertzi urtez, Nafarroaren eguna antolatu duten elkarte eta arretiarrei. Gure atxikimendua adierazi nahi dugu, egun honetan islatzen den aldarrikapen politikarekin. Eta herritarrak jai egunen parte hartzera animatzen ditugu. Muga guztien gainetik bizirik jarraitzen duen herria elkartzeko egiten duten lan, ahalegin eta borondateagatik. Baigorrin burutzen den Nafarroaren egunak erranai zinez berexea du euskaldunontzat. Izan ere, egun horrek adierazten duen lehen gauza da Frantziako eta Espainiako estatuek inposatutako mugen gainetik badela Nafarroa, badela Euskal Herria, badela aspaldiko garaietatik Europan bizirik dauen nazio euskaldun bat. Gainera, Nafarroaren egunak gogorarazten digu etorkizuna muga guztien gainetik ere eraiki behar dugula. Aurtengoan, Nafarroaren eguneko ospakizunean ezin dugu ahantzi Baxu Nafarroan eta Nafarroa garaian bizi dugun egoera kezkagarria, baina aldi berean itxaronpentsua. Hegoaldeko Nafar gehienon borondatea den aldaketa politikoa martxan daia da. Egunetik egunera gero eta gehiago dira Nafar gizartean aldaketaren premiaz jabetzen direnak, eta sakoneko aldaketa horretarako oinarriak tinkotzen eta sendotzen ari dira. Aurki, bertze erronka bat dugu aintzinean, bai iparraldean, baita hegoaldean ere, Europako Parlamentuko hauteskundiak. Areago, Nafarroan une historiko baten erdian ospatuko direlakoz bozak, eta aldaketarako bultzada izan behar dutelako nahita ez. Bruselak eta Estrasburgok urruti daudela dirudite, baina hiri horietako legebiltzarrean erabakitzen dena arraz garrantzitsua da Nafarrentzat. Bertako erabakiek hurbiletik eragiten dutelako gure egunerokoan eta Nafarron ongizatean. Horregatik, hemendik erranen diegu gure etorkizuna guk erabaki nahi dugula. Ez Bruselan, ez Troikaren eskuetan, ez banketxeetako bulegoetan. Bruselatik datozen inposizioen gainetik, eskuineko politika kapitalisten gainetik, herrien eta herritarren erabakia eta Europa ezkertiar eta soziala aldarrikatuko ditu EH Bilduk. Gure xedea, pertsonen Europa delakoz, pertsonen eskubide eta askatasunak, bertze helburu guztien aurretik jarriko dituena. Guk indartu egin nahi ditugu energia berriztatzaileak, banku eta multinazionalen boterea mugatzeko politikak, tokiko nekazaritza eta abeltzaintzaren aldeko politikak, Europako fiskalitate berria. Gainera, erran nahi diogu Europari Euskal Herrian bake prozesua eraikitzen ari garela, Pariseko eta Madrileko oztopo eta traba guztien gainetik. Baina bereziki, Nafarroatik eta Nafarroaren egunean adierazi nahi duguna da, gure etorkizuna hemen erabakiko dugula. Gure etorkizuna guk erabakiko dugula. Hala, bukatzeko aldarri bakarra. Euskal Herriaren eraikuntza nazionalerako bidean izan dadila aurten ere Nafarroaren eguna elkarren arteko loturak eta harremanak trinkotu eta estutzeko aukera paregabea.